Uribe Kosta Mungi aldea eskualdearen gainetik egan egin, ondoko gaztelugatxeko ermitaren begiradapean. Eta han, itsasoaren eutsi ezineko erakarpena izan. Ezinezkoa zirudien, bero boladetatik atera, eta bakioko ondartzak bustitzen dituzten bagetan berriro murgiltzea. Geroa hasi berri dugu, 2050. Urtean gaude. Hil edo biziko erronka genuen, eta lortu dugu, bakio klima aldaketaren ondorioetara egokitu. Hori guztia, edertasuna, gozamena eta natura uztartzeari esker. Herria uholdeetatik babesten duten bi lautada bizi, klima aldaketak premiazko bihurtu zituen horiek. Herria babesten duten bi lautada, landare, hegazti, anfibio, narrasti, eta intsektuen etxe berria. Lehen lautada hau, egun, basu urperagarria dugu. Lehen herria astintzen zuten ur horiek, espezian itzen etxe dira orain. Ur ipurtatxa ikus dezakegu hemen. Ur bareak, Martin Txoriaren pulunpa azkar eta trebearen eraginez bakarrik nahasten direnak. Espezie asko zeuden arriskuan klima aldaketaren ondorioz. Basu urperagarria atzean utzita, Kantauri itsasorako bidean, padura bereiz dezakegu. Haren ibai eta itsaso nahasturarekin. Hemen, ilargia paisaiaren arien buru da. Itsasaldiekin jolasten da, Estepona ibaiaren ingurunean nahi bezala egiten eta dese egiten du. Paisaia bizia. Noiztik noizera goizeko itsasaldia. Noiztik noizera arratsaldekoak. Noiztik noizera kuliska txikiak. Noiztik noizera kaioak edo koartza auskarak. Beti ere dibertigarria, beti ere errepika ezina. Geroko bakioko liburu honetan ikus dezakegu bilakaera iraganerako bidaia bat dela batzuetan. Aurrera pauso batek giza aztarnak ezabatzea eta naturarekin adiskidetzea ekar dezake. Europar Batasuneko Life programak diruztatu du proiektua.